Egunero legez eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu eneko Andueza, PSE Euskadiko Ezkerraren idezkari nagusia. Eguardion, ongi etorri. Kaixo, eguardion, eskerrik asko. Bueno, bizitugun egoera sozial eta ekonomikoari begira, nola aurre ikusten dituzu aurtengo aurrekontuak? Gaurkoan Euskadi Irratian aipatu ditu Azpiazu sailburuak nabarmendu ditu batzuk. Bueno, oso garrantzitsua dira esango nuke, ezta. Covida pasatugu ostean gerra ailegatu zaigu eta egoerari aurre egiteko funtsezkoa da aurrekontu sozial batzuk edukitea, espansiboak izatea eta alba dugu alden babes gehien lortu behar dituzten aurrekontuak eduki behar ditugu bai hemen eta bai Espainian ere funtsezkoa diralako batez ere etorkizuna garatzeko. Beraz, momentu soziopolitiko eta ekonomiko oso konkretu batean gaude, beraz aurrekontuak betiko moduan behar diren politikak garatzeko funtsezkoak diren kontuak izango dira. Posible ikusten duzu aurtengoan ere Euskal Herria Bildurekin adostasun zabal batera iristea aurrekontuetan? Ba, uste dugu positiboa izango litzatekeela, ez bakarrikan EH Bildu, baizik eta Elkarrekin Podemos, behintzat aurrekontu hoiei babesa emotia, ez da? Uste dugu pasatako urtean lortu genuen itxun oso positiboa izan zela, aurrekontu hoiei perfil sozial gehiago emoteko, eta nik espero dutana aurten be hori posible izatea, eta alba dugu gehiengo oso zabal batengatik babesa emotia guri ontzat ikusiko genuke. Eusko Jaurlaritzak iragarri du aurtengo zerga bilketa inoiz baino handiagoa izango dela, nola egingo da hori? Uste dugu dakagun sistema fiskala ona dela eta emaitzak hor daude eta azken finean sistema horren bitxartez posible izaten da politika soziale horiek aurrera eramatia. Ontxe bertan gastu sozial haundia dakagu, oso beharrezkoa den gastu sozial bat daukagu eta hori mantentzeko, gure ongizate estatua mantentzeko, politika sozialak aurrera eramateko, gure enpresei ere babesa emoteko oso beharrezkoa da sistema fiskal on bat eukitea eta horren bitartez diru sarrerak behintzat hori mantentzea eta hori bermatzea. Ez litzatekelako posible izango diru sarrerak murriztuko bagenitu. Beraz, oso garrantzitsua da gure sistema fiskala, oso garrantzitsua da diru sarrera horiek mantentzia eta alba da ere haunditzea batez ere gehiago dutenek gehiago aportatzen, eta horren bitartez ditugun politika guzti horiez etorkizuna garatzeko posible egiten dute politika horiek egitea. Fiskalitate eredua aldatzaren alde egin dute esaterako Euskal Herria Bilduk eta Elkarrekin Podemosek, progresibitatea eskatzen dute ez, gehien dutenek zerga gehiago izateko, zer deritzozu? Bueno, gu premisa hori beti defendatu egin dugu, eta gainera pasatako aztian ere esan genuen, kontseilua batu eta gero, Azpiazu jaunak eman zituen datuen arabera, eta politika fiskal berrien arabera guk ere esan genuen horrekin etzela nahikoa eta uste genuela progresibitatearen arabera beste erabateko neurri fiskalak esartzeko moduan gaozela. Guretzako funtsezkoa da ontxo bertan gehien dutenak gehiago aportatzia, batez be oindala mar urte jasan genituen krisiaren ondorioak oso presente ditugulako. Eta hor, ezberdintasunak oso argiak ikusi genituen eta gure eredua guztiz kontrakoa da. Beraz, gehien behar dutenei babestu eta horren bitartez politika fiskalak ere oso garrantzitsuak dira hori bermatzeko. Beraz, ondo ikusiko genuke, baita ere ondo ikusten dugu ontxe bertan esartzen ari gera eta urteetan esarri ditugun politika fiskalen neurrian hausnarketa bat egitea. Askotan egoerari begiratuta neurri puntualak izaten direlako, neurri puntual horiek gero betirako gelditzen direlako eta azken finean oso positibo izango litzateke denon artean hausnarketa sakon bat egitea ditugun fiskalitateari buelta bat emoteko eta politika batzuk sendotzeko. Dena den, Eusko Jaurlaritzak babestutako deflaktazio hori ez doa horren aurka? Uste dut ezetz, eta gainera deflaktazioari buruz azkenengo egunetan eta asteetan pilo bat berba egin dugu, baina deflaktazioa
urte askotan ba, normaltasun osoz egin degun gauza bat izan da, eta ez bakarrikan gobernu hauen eskutik, eta baita ere beste gobernuen eskutik, eta bere garaian ere EH Bilduk Gipuzkoako gobernuan zeuala deflaktazioa ere aplikatu intzun. Hori, ajuste neurri bat izaten da, eta ba, diru sarreren arabera ikusten da hori, baina uste dugu hori ez dela, ez positiboa, ez negatiboa, oso teknikoa baizik. Eta horren arabera eta diru sarrerak ikusitza, ba, posible, baldin bada, horri tope bat jartzia, eta batez be, guk pasatako deflatazioan egin genduan bezala, ba, 200 euroko ba, premia hori emotia gehien behar dutenei babesteko, ba, positiboa ikusten ditugu alako neurria. Baina lehen esaten nebal moduan, oso garrantzitsua dabe horren inguruan ere beste neurri fiskalak sartzia progresibitatean oinarritutako neurriak izan da. Madrilen esaterako horrelako zerga bat aplikatu dute, aberatzen gaineko zerga hori, baina Azpiazuk gaur bertan adierazi du ez dela zergak ez jaisteko, ez igotzeko momentua, konpartitzen duzu? Bueno, nik uste dut autonomia erkidego bakoitza bere egoeria dakala, bere izaera, bebai, eta hemen gogoraztia dakagu, ba, fiskalitatearen eskumena ere badaukagula eta politika fiskalak hemen erabakitzen ditugula. Beraz, horren arabera ere gure irizpideak baditugu eta gure neurri fiskalak ere baditugula. Beraz, nik uste dut oraintxe bertan dakagun fiskalitate on bat dela eta gainera, egoera hori honi neurria hartuta dakan fiskaletate bat dakagula esango nuke, baina horrek ez du esan nahi hemendik gitxira, hemendik urte bat edo pare bat urtetara ba, fiskalitatearen inguruan hausnarketa sakon bat egin behar dugunik. Gure ustez hori beharrezkoa izango dela hemendik bi urtetara, batez be ditugun neurriak konpatatzeko eta hausnarketa ba, sakon hori egiteko. Ez da momentu horrein beraz? Gure ustez hori aplikatzeko ez, Euskadin ere badaukagulako alako zergak ja implantatutak eta badaukagulako beste neurri batzuk implantatutak eta gure ustez oraintxe bertan dakagun fiskalitatea ondo neurtuta dago esango nuke. Madrilen hartu duten zerga horren gaineko erabakiaren ondotik etorri da COE patronaleko presidentearen adierazpen hori, esan ez, zerga ideologikoa direla, zer iduritzen zaizu? Karo, eske, fiskalitatea askotan ere ideologikoa da, neurri batzuk hartuta edo besteak, ez da? Eta Andaluziako eredu ere badaukagu mai gainean, ez da? Gehien dutenei zerga kendu eta gitxien dutenei, ba, gero, diru sarrer gitxiago eukita, ba, hor penalizatzen zaie, zergatik, ba, zerbitzu publikoak diru publikoarekin babestu egin behar ditugulako eta diru sarrera gitxiago baldin badakagu eta gehien dutenei ba, alako premio bat emonda uste dugu zerbitzu publikoei kalte egiten diegulako. Hori ideologikoa da. Gurea ere ideologikoa da, logikoki, guk progresibitatea beti mai gainean jartzen dugulako eta uste dugulako gehien dutenek gehiago jarri behar dutela gitxien dutenei babesteko. Baina ez orain? Bai, bueno, orain ere egin dugu, bai hiru aldundietatik eta baita ere Eusko Jaurlaritzatik, lehen esan neban moduan, uste dugu oso neurtuta dakagula gure politika fiskala eta guk ez deguna egingo sekula ez gehien dutenei fiskalitate gitxio edo presio gitxio esartu, guztiz kontrakoa horregatik lehen esaten eban moduan, gure txako deflaktazioa gauza tekniko bat da, hor tope bat ere badakagulako eta 200 euroko neurri hori ere badaukagulako eta horretaz aparte beste neurri fiskalak progresibitatean oinarritutak dagozen, beste neurri fiskalak sartzeko aukerian gauzela esaten dut. Diru sarrera bermatzeko errentaren erreformari buruz ere, zein balorazio egiten duzu? Uste dugu itun ona lortu degula, eta oso garrantzitsua zan orain dakagun egoerari begiratuta hori berriztea, itun hori berriztea eta hemen dakagun ongizate estatuari bultzada bat emotia. Guretako Elkarrekin Podemosekin lortu dugun ituna oso positiboa dela esango nuke, hala ere esatia dakat gehiengo osoa dakagun bi alderdiek oso argi geneukala zer norantza joan behar zen erreforma hau. Beraz,
posik, ea, posible dakagun gero tramitazio parlamentarioaren barruan, ba, beste alderdi batzuek aportazio gehiago emotia, eta aportazion horren arabera, ba, gehiengo haundiago bat lortzia. Egoera ekonomiko honen atzean ere, aipatzekoa, energia krisia. Uste duzu, energiaren gaineko herri itun baten aukera zabaldu dela, Statkraft konpainia tarteko Euskal Herria Bilduk izan duen jarrerarekin? Ba, baietz esango nuke eta oso positiboa dela ere esango nuke, ezta? Garaia zuan, kontutan eduki behar dugu hemen Euskadin bakarrikan, ba, kontsumitzen dugun ehuneko 17a eragiten degula, eta hori, ba, ezinezkoa da. Oso hor jasangarritasunaren inguruan uste dugu energia berriztagarrien impultsoa oso beharrezkoa dela, eta bereziki Euskadin autosuficientzi gehiago eduki behar degula, eta horretarako, ba, azpiegiturak behar ditugu gai honen inguruan, eta ezinbestekoa da itun hori lortzia denok, ba, bide berian, ba, boga egiteko, ez da? Eta uste dut momentu honian gauzela, momentu konkretu hau ere balio izan gaitu, ba, agian itxun zabal horretara joateko, eta beraz nik oso positiboki baloratzen dut, eta ongi etorria ematen diet, ba, oraintxe bertan hor gauzen guztioi. Hezkuntza alorrean lortu den itun zabal hori, uste duzu kolokan egon daitekeela Elkarrekin Podemosek kritikak egin dituelako behar berriro? Ba, espero dut ezetz. Podemosekoi ikusten diet askoz bek eskatuta dagozela argazkixen inguruan, legien inguruan baino, ez da? Eta uste dut lortu genituen ituna oso positiboa zela, oso zabala zela, ikasleak erdigunean jartzen zituen itun bazela, eta eskola publikoa ere erdigunean jartzen zuen itun bazela. Beraz, ez dut ikusten ontxe bertan inungo arazorik itun hortan segitzeko. Logikoki, ongo momentua esposizio publikoa maituta, ba, eragile sozialak beren ekarpenak egiteko momentua ailegatu dela, ekarpen hoien inguruan hausnarketa egingo dela, eta horren inguruan ere tramitazio parlamentarioa ere ondino aurretik handakagu, beraz, ibilbide isa osoa dakagu aurretik, beraz, lehenengo momentutik itxun hortatik urtetzea akatzizugarri bezala ikusiko nuke. Eragile sozialek ere kritikatu dute lege hau, batez ere euskararen aldetik esaten dutelako zehaztasun falta dagoela, konpartitzen duzu? Kezka hori? Ba, nik uste ezetz, eta euskera ezilik arazo bihurtu. Ez gai hontan eta ez inungo gaietan. Dakagun erronkarik nagusia ez da euskera gehiago jakitea, erabiltzea baizik. Eta hor bai, kezka izugarria dakagula euskal sozialistak geroz eta gitxiago erabiltzen delako. Logikoki erabiltzeko funtsezkoa da jakitea. Hori logikoa da, ez da, zentzuzkoa da. Baina uste dut, oingo ereduan eta oin dakagun lege proiektu hortan hori bermatzen da. Baina kontutan eduki behar dugu baita ere, globalizazio mundu batetan eta lan munduari begiratuta ere, oso garrantzitsua da beste hizkuntza batzuk jakitea, eta jakitura hori ona izatea. Beraz, uste dut, ekilibrio ere hori bermatuta dagoela, bai euskera jakitea eta bai ere beste hizkuntza batzuk jakitea. Beraz, uste dut, erronka nagusia, dinodan moduan, ez da bakarrikan jakitea baizik, erabiltza baizik. Herri itunez ari garela, Radio Euskadik bildu du, legeen 60-70 baino gehiago oposizioko taldeen babesarekin eraman direla aurrera, azken urteetan, EAJ-ak eta PSE-ek, lege egintzaldi honetan, hain zuzen ere, zein irakurketa egiten duzu horretaz? Bu, legealdi xarzi zenian, argi eta garbi, lagendun sozialiston posizioa ez da. Beti esan dugu, esku zabaltasunez jokatu behar genuela, naiz eta gehiengo bat euki parlamentuan, pasatako legealdi xan hori esan gertatzen, eta beharrezkoa zen beste alderdi politikoekin itunak lortzia, baina arata gehiago momentu honi ikusitza, guk beti esan dugu eskuzabaltasun hori guren eskutik etorriko zala baita bet. Eta guk beti esan dugu guren hortasunean ere badaola ezberdinen arteko akordioa lortzeko gaitasun hori, eta demostratu egin dugu. Ez bakarrik alegiekin, baizik eta arata gehiago ostegunero lortzen ditugun itunen inguruan. Beraz, posgarrixa da, eta uste dut momentua politika zerbaitetarako balio duela demostratzeko badala. EAJ-arekin harremanak zer moduz daude? Ondo, nik esango nuke normaltasun osoz ikusi degula ditugun desadostasunak, horien inguruan ere esatia dakat
askok adostatuta dagozela, ze, bakoitzak bere nortasun dauka alderdi moduan, eta logikoa danaz, bakoitzak bere posizioak mantentzen ditu, baina uste dut osasuntzu dagozela harreman horiek. Baina uste duzu EAJak zuen ahotsa entzuten duela? Nik uste baietz, eta kontuntan hartu baita ere, eta askotan ere, etzaio gustaten esaten deguna, baina hori normaltasun demokratikoan ere onartu egin behar da. Azken aldean ikamika batzuk izan dira zuen artean, batez ere idazkari nagusi kargoa hartu zenunetik, zein da egiten duzun irakurketa? Ba, bueno, nik argi eta garbi berbaiten dut, nik ez naz izkutatzen eta ez naz sumisoa, eta nire eritxia beti eta nire alderdiaren eritxia, publikoki esaten dut, eta esatia dakat ez da bakarrikan eneko anduesaren eritxisa, baizik eta nik idazkari moduan nire ejekutibako eritxia ere plazaratzen dodala, beraz alderdiaren eritxia da nire ahotik urtetzen dana. Nik hori normaltasunen kokatzen dut eta ez diot puelta gehiago emango. Beraz, koalizio, balizko koalizioetarako lehentasunezkoa izaten jarretuko duzuentzako EAJ-a? Ba, ez dakit, berai ere galdetzi ere badakazute, ez da, gure intentzioa beti esan dugu, alde batetik egonkortasuna lortzia dela eta elkarbizikidetza sendotzia eta logikoki garaiak ere aldatuko direla, eta lehenik eta behin gizarteak emon behar digula bakoitzari behar dugun indarra, ez da, eta hor kokatuko gaitu eta horren arabera eta programak ikusitza ikusiko dugu zertarako nahi dugun gobernuetan egon. Beti esaten dugu guretako garrantzitsuena da zertarako egon behar garen gobernuetan eta ez norekin. Eta Euskal Herria Bildurekin edota Elkarrekin Podemosekin, ezkerreko hirukoko balizko koalizio hori mahai gainean duzue? Beti hirukote hori aipatzen da, baina auskalo hauteskundeen ondoren zer nolako emaitzak eukiten ditugun bakoitzak. Akaso hirukote hori ez da hirukotea eta bikotea izaleike, ez da? Auskalo Podemosek zer nolako emaitzak eukiten ditugun. Tokiko leku batzuetan EH Bildurekin harreman oso ona daukagu eta esatia dago, eta denborakin ikusiko dugu aberse ze gertatzen den, baina beti premisa horiek presenteuki behar ditugu. Egon kortasuna, elkarbizikidetza eta zertarako eta ez hainbeste norekin. Baina batera garriak izan daitezke proiektu politiko horiek? Bueno, ikustia dago aberse programakin aurkezten eran bakoitzak eta gero ikustia dakagu gero-gerokoak, baina lehenengo eta importantiena da jendia boskatzi eta horren arabera ikustia dakau zer norako etorkizuna dakau namen Euskadin. Madrilera begira ere, Feijok EAJ-ari eskua luzatu dio, uste duzu nola baiteko EAJ-ak PP-ren gobernu bat sostengatzea posible ikusten duzu Madrilen? Bueno, claro, posible ikusten dut. Ezen izango lehenengo aldia eta iraganean ere ikusi dugu babes hori. Bueno, beraiek ikustia dakati zeinekin joaten diran eta zeinik emoten dioten babesa, ez da? Gogoraztia dakagu mozio zentzuran ere zer nolako jarrera euki zuten. Azkenengo momentura arte ez zuten bere boska erabaki eta apurtxu bat obligatu eta joan ziren, ez da? Ez dakit zer nolako etorkizun aukiko duen harreman hori, baina harreman hori beti hor egongo da, gukargi eta garbi daukagu, zein den gure eredua, zertarako balio duen gure eredua eta alderdi popularraren eredua, zer nolako baden eta zertarako balio duen, eta uste dugu gure eredua eta gure politikak oso onuragarriak izan direla Euskaldun asko eta askoretako, ez da? Beraz, beraiek ikusiko dute zeinekin joaten diren. Eusko Jaurlaritzak eginiko soziometroaren arabera ere EAJ-ak hiru diputazio eta hiriburuetan irabaziko luke, Gasteizko lokan egon daiteke, hortxe ikusteko dago oraindik ere non izango den EAJ-aren hautagaia, horrek baldintzatuko du guztia? Guk ez diogu kasu gehiegi emoten alako gauzei, ez da, bai Gasteizen bereziki eta baita ere Donostian, gorakada oso importantea eukidegu soziometroren horren arabera, eta hori, lanaren emaitza da, beraz, gure eskuan dago, garaipenak lortzia edo beste emaitza batzuk lortzia, beraz, hildo honetatik jarretuko dugu, lanean hori posible egiteko. Donostian Marisol Garmendiaren garaipena Odon Elorzaren aurrean ez, kritikak sustatu ditu, Elorzaren esanetan zuzendaritzari zuzendutakoak, nola irakurri dituzu?
Ez dut balorazio horik egin horren inguruan, nik uste dut. Prozesua oso gardena eta oso eredugarria izan dela esango nuke. Uste dut oso positiboki ikusi dela baita ere gizartean, Donostian bereziki. Interes politiko handia eman dau prozesu hau eta eredugarria dela esango nuke. Batez be oso gardentasunez egin dalako. Hautagai bakoitza bere proiektua saltzeko aukeria euki dabelako eta gero gure militanteek erabaki egin dutelako zein izan behar duen eredu hori edo proiektu hori aurrera eman behar duen alderdikidea. Beraz, nik horrekin geldituko naiz eta uste dut beste alderdixak ere eredu moduan ikusi likela salako gure prozesuak. Azken galdera bat ere amaitzeko, atzokoan Lasata Zabalaren heriotzaren urte urrena izan zelako, eta urriaren 12an Deniz Itxasok adierazitako gora Guardia Zibila esaldiak oraindik oihartzuna izan zuelako, Itxasoren jarrera babesten duzu? Nik uste dut gauza bat eta bestia nahaztia akatz bat dela. Nik uste dut Deniz Itxasoren hitzak kontestu batean zegoa zela, zan eguna zalako eta bere kargua dena delako, ez da? Ez dut ondo elo txartu ikusten duen egin beharrekoa zen, eta gainera nik positiboki ikusten dut, gainera elebiduna egitea, ez da? Eta euskeraz egitea, nik ez dut ezer arrarorik ikusten. Beste gauza bat, da Lasa eta Zabalaren gaia, ez da? Nik beti oso kontundente izan naiz gai honen inguruan, beti esan dut egia justizia eta reparazioa beharrezkoa dela, eta nire aldetik beti biktimak nik ondoan ikusiko gaituela. Beraz, nik beraien gertu egoteko pres nago eta beti izango naiz. Baina, egunean bertan urriaren 12an arrabotsa sortu zuten hitzok biktimak, estatuko biktimak umilatua sentitu zirelako. Bueno, beste batzutan ere beste biktimak umilatutak ikusten ditugu eta hori denuntziaten dutenek ez dute esaten, beraz, bueno, hori joko politikoa dela esango nuke. Elkarbizitzaren bidean, beraz, politika gaientzen da, esango zenuke? Nik uste dut elkarbizikidetza sendo bat lortzeko ondino bidea egitia dakagu, dexente asko dakagu egiteko, nik beti bide hori egiteko prest egongo naiz. Beneko handu ez, APSR-en idazkari nagusia, ezkerrik asko gaurko 11 telebistara gerturatzeagatik.